egiten detena, gero egiten dugu, da pixka hasierako kapituluetan deskribatu, zer dan demokraziaren privatizazioa oroar, zen mundu mailako fenomeno bada, osea, kapitalismo globalean, aro globalean gertatzen ari den zerbait da, eta gero, klaro, jartzen dut hori Euskal Herrian, esango genuke, ez? Orduan, esan beharra dago asko dagoela garatzeko eta idazteko oraindik ze prozesu horretan gaude, bai? Privatizazio prozesu horretan gaude. Baina egia da ja 2000 urtetik aurrera, naiz eta Europan eta munduan lehenago hasi, hemen 2000 urtetik aurrera hasten da hemen neoliberalismoaren ofentsiba, ikaragarria, ez? Eta orduan hor ja hasiko da bai Euskal Gobernua, osea Eusko Jaurlaritza, bai Nafarroakoak, bai Espainiar gobernuak privatizatzen, bai? Osea, osasungintzatik hasita, eskola publikoak, herritarrek produzitzen dugun guzti hori, ez bakarrik produktua, baizik eta ezagutza, zaintza, dena privatizatzen. Eta privatizazio hori nola egiten da? Hori egiten da alde batetikan. Korporazioek, hau da, multinazionalek, enpresak, botere ikaragarria lortu dutelako, munduko bigarren gerraten eta gero, orduan, monopolizazio prozesu bat egon da 19. mendean bezala, eta monopolizazio horretan, estatuko ejekutiboak, ez estatu osoa, estatuak badakizute, banatzen direla adar ejekutiboan, legegilean, bale? Badakio. Eta Oie, orduan, askotan esaten dugu, estatua desagertzen ari da, ez da ari desagertzen, aldatzen ari da. Gertatzen ari da, ejekutiboak dira gobernuak, estatuko gobernua horre ditzen ejekutiboa. Ejekutiboak jarri direla multinazionalen esku, bale? Eta orduan egiten dutena da, ejekutiboak gobernatu multinazional horien interesen arabera, eta horri gehitu bertzaio sistema judiziala. Justizia sistema jartzen dela horien eskura ere.